aulki huts bat dago, sukaldeko izkina hortan aspalditik. Inork ez du bota nahi, ez da bertan eseri ere. Atzo ustu zen Elizako bosgarren lerroko lehen eserlekua. Taia ez du inork beteko igandetako mesetan. Zor dezagun aulki jokoat bihurtzeko zuen hutsuneak bizindar. Nolabait, nolabait, nolabait. Ta zenbat okupatu dezaken ez dagoen zerbaitek. Hutsune batek irensten gaitu ekaitzik handiena bailitza. Ta gaur gure txikitik, gure izanetik da ezinetik ardezagun atxeden aulki hutsetan. Jarritzagun aulki hutsak da zor dezagun aulki jokoat bihurtzeko zuen hutsuneak bizindar. Jarritzagun aulki hutsak da zor dezagun aulki jokoat bihurtzeko zuen hutsuneak bizindar. Ta bizindar, Gaztea